Atik. Usurbilek badu alako altxor bat kulturakiko, kultura arluan. Eta ikusi besteik ez dago, bazen bat programatzen dan, herri mailan, kulturakin, eta programazio horren atzian, badaude eragileak, programatzaileak, sortzaileak, baino, sortzen da alako galdera bat, zein da benetako egoera kulturan Usurbilen. Edo, zer iritzi dute kultur eragileak edo sortzaileak. Eta badago ikuspegi komunitario bat edo bakoitza aitzegea ba gure kaxa programatzen edo antolatzen. Eta hor elkartu ginean bost pertsona, bost herritar xume eta bertan geunden antzerkigintzan dabiltzanak, bertsolaritzan, argazkigintzan, musikan eta dantzan. Eta ba galdera hauei erantzuteko elkartu ginean eta ingenuna izan zen olako azterketa bat. Azterketan, lehenengo ingenun, 2018ko kultura agenda aztertu, urte osokua, eta ikusi, ba, Usurbilen zer dan, benetan programatzen dana, antolatzen dana, eta beste alde batetik, galdetegi bat. Eta galdetegi hortan, konbidatu genitun, 26 eragile, Usurbilgo eragile, eta 18 norbanako, eta beste herritako esperientzitatik hartutako galdetegi bat prestatu genuen eta horren emaitzak eta ondorioak lehengo astean beraiekin elkarbanatu genituen eta orain aurten orain hontan Aitorrek emango eskigu emaitza horren emaitzak eta ondorioak. Bueno, egunon denei, ba, galdetegian lau ataletan banatuta eduki genuen. Lehenengo jakin nahi izan genuen Usurbilen ze egoera genekan eta zeintzan galdetik gehi betetzen zutenak. Eta erantzun horietan bat ze ikusi genuen ezan helburua genekan al eta eremu zabalena bihatzia eta bertan adin guztietako taldiak, talde txikiak, talde handiak, genero bakar bat ez osatuak denetikan bihatu genuen. Ikusi genuen bai izan zala zen, egoera nahiko prekarioa zekatela kultur gehienek. Gehiena behen etxe bizitza edo lokal pribatutan egiten zuten behen eginkizunak eta talde gehiena batez ere udal lokaletan egiten zuten uren jarduna. Izaera juridiko aldetik bai, arazoak ikusi dira gehienak administrazioan aurrean gabeziak aurkez zituztelako. Baita ere bai ikusi genuen komunikazio aldetik ez daola denon artean zerbait bateratua eta gehienak euren sare sozial propioak erabiltzen dituztela, baina bai ikusi genuela gehienak herriko aldizkari erabiltzen zutela behaien informazioa zabatzeko. Nuago, alegia. Gero, baliabide ikuspuntutatik, gehiene komentatu zuten baliabide ekonomiko nahikoik ez zekatela, eta bai aipagarriena bai talde edo elkartezian gehienak udal diru laguntza bidez baliatzen ziala euren jarduna gauzatzeko. Gero, ikusi genune bai giza baliabide aldetik euren jarduna betetzeko edo euren ekintzak sortzeko garaian arazoak izan dituztela jendia lortzeko. Eta gero, azkeneko puntuan galdera egin genuen komunitate ikuspegi baten inguruan. Eta batez erantzunetan aurkitu genuen izan zen komunitate ikuspegi orokorro baten falta zegoela. Taldean 50%-a baino gutxiago egin dituzte herriko beste elkartiekin, beste auzo elkartiekin ekintzak edo elkarlana, baina bai gehienek aipatu zigutela bai interesgarria izango zela elkarlan hori aurre ematea. Ondorio bezala jendeak ikusituna bai importante izan zela Usurbilek duen altxorrei zuku ateatzeko beharra zegoela. Eta hau izan da pixka galdetegian ingurun jasotako pintzelada orokorrak eta orain ondorio nagusi bezala eta gaur aurkeztu nahi duen ekintza ba Lukenek aurkeztu dizu. Gitorri. Esan berra dago galdetegian erantzunekin indako txostena zabaldu genula bai galdetegi erantzun zuten guztien artean, baina ez deula berezandik publiko egin nola moduriki baten eta pentsatzen egela nola egin publiko, ez igual nolaren bitartez, o usubilkultura.es plataforman eskura jarri, o bueno, baina berandu baino lehen eskura egiko ez du, hemen dazkau txostenak, berroi bat horri aldeko txostena da,
galdera asko daude, hausnarketa desente, eta bueno, hemen laburpen azkar bat indeu. Proiektoriare garri bergenu, baina argitak inda ikusiko etzalakoan bazken nian beste begarri, egitea zan. Eta, bueno, ba bixi, eskura ikusiko ez duela berandu baino lehen. Ondori jorokorren ingurun zezan, ba, bueno, bita manatu getxut. Bai, aldatetik an ondori jo positiboako aukerako abagune bezala ikusten ditugunak, eta gero, ba gabestik edo, bueno, etorkizuneko lan lerro bilakatuko ian horiek. Eta, bueno, bilak nik uste gaina elkar elikatzei ala, ez, bat, onurei beira, bai esan, bueno, daba genekin ez, baina konfirmatzen da, ba, Usurbilek badula ba, sekulako altxor bat, ala, ba, bueno, bertako kulturgilien jarduna, antolatzaileena, eta kultur sortzaileena, ez? Ba, kultura erazpen gehienetan, ba, ditugulako, ba, referentziazko, ba, bai gazte, zein heldu, bueno, sortzaile, burularre lanian. Gero bai, beste oso, bueno, puntu garrantzitsua da, gehienok diagnostiko partekatu egite genula, ez? Denok galetegi erantzun genuen guztik arazo antzekoak ikuste egin ditun. Eta, bueno, nik uste dut importantia dela ere bai, etorkizuneko, ba, bueno, gaur orkestra batzen proiektu hoi martxan jartzeko orduan, ba, nik uste denok perspektiba antzeko bat egitzea, denok arazo antzekoak identifikatzea, ba, klabia da. Eta zeintzuk dian, ez, gabezi horieko, o zeintzuk dian. Ba, bat, nabarmena azpimarratzen, komunikazio falta. Bai, hau da. Bai, bakoitzak gure lan lerroa dazkaula, bai, aitze gala denok gure bidea egiten antolatzen, elkartzen, baina pixkate bakoitzak gure bidetik, ez. Zaten guzti gaurko eguna gaina, eski, etortzen zaigu, perfecto, horren adibide bezala, ez gaur. Gaur momentu enten, gau, hau aurkezten egia, baina nafartarrak itzaldi ziklo bat iten egia zutegin, bi bazkari desberdin daude, bat Patrin, bazkari kontzertua, eta kafe tertulia antolatutako baita ere bueno, egun osoko egitaragua bazkaria, bertso bazkariakin da gero txiki potegua, aginean gero atxaldian, zortzitan, zuetz grutxan ze bakarrizketa dago, gero kontzertua dago baita ere zuteginen nagoan kulturaldiana, bueno, zen santuenen ere bai umientzago jolaza daude. Bazkau, esan bezala, sekulako jarduna dago, baina eskotan komunikazioa faltatzeko, ba, bueno, koordinazio bat edamateko, eta ez hori bakarri baizik eta ba, esan bezala elkarrekin lanian egitzeko dana dalako proiektutan. Orduan ba hori, ikuset horreke badula bon, garrantzi handia. Orduan, komunikazio falta, elkarlan faltare asko nabarmentzen zen. Bai eragileak bi zehata manatzen genituen bat kultura eragileak eta besteat haustotako eragileak, ez haustot identitatea gaten, ba, elkartiak. Eta horiek ere, bai kultura eragileek eta baita auzo eragileek denek ere aldarrikatzen zuten elkarrekin ere lan gozo gutxi egiten dela. Gauza puntualaz aparte, ba, elkarrekin ez dela ia ezer antolatzen. Ez Usurbilen, ba, ez kulture ekitalditan, ez kulture jardueretan, eta ez da ere auzoen arteko ba, elkarlan nahi dago kilon ez. Zati dago importantea aldarrikatzea, ba seguraski, eta hori da gure helburua, eta gure diagnosia, azkaun arazo gehintxunak elkarrekin lan egin ja konpondu daitezkelako, bai arazo giza baliabidei lotutako arazoak, arazo espazialak edo espazioak lotutako arazoak, arazo ekonomikoak, ezagit, udalarekiko harremanetan dauden gora berak, denak ikuste dugu elkarrekin lan egin da ganditu daitezkela, kontua da nola. Ingo dugu, ez oso politiak gatzea, bai, bine dezakegu, baina nola ingo dugu, ez? Hortara gatoz gaur, eta hori aurkeztea gatoz gaur. Alguz dira ikusita, ba, ez eta genuen, bueno, bale, elkartu nahi dugu, elkartuko geha, baina nola, ez? Nola nahi dugu elkartu, nola nahi dugu funtzionatu, nola ze lortu nahi dugu, ez? Orduan, guzti horri forma emateko, asmoa da, hemen, ikustu, parian dazkatzen bi karteletan adirazten bezala, zerako egita zazpin, egizei esaten eta ongo, egitorra egizei, azpitik da, korregitzen. Lehenengo lan saioa deu, usurigo etorkizuneko kulturgileen elkargune hori eraikitzeko bidian, orduan, asmoa zer da, elkarrekin puntatu eta usunartzea, ea gune horrek, ze funtzionamendu uki behar duen, ze helburu uki behar dituen, ze praktika, ze epe motzeko, ertaineko, luzeko helburuak, guztik erabat
irikita daude, izan nahi. Eta hemen igual importantia da azaltzea, proiektuaren dinamizazioa ez deula guk eramango, galetegia osatu deun pertsonak, baizik eta kanpo eragile bat konbidatuko deula, prozesua parteka idatzea, dala digitalidadia izeneko, bueno, hor, 2000-garren hamarkadan sortu zen enpresa bada, hasiera batean, ba, euskarazko edukiak digitalizatzea helburu zuena, baina gaur egun ja ba, orokorren kultur dinamikan eta kultura auspotzen ba, buru gular egiten dela momentu honetan justu, sormenea adibidez Galdakaon ba, dinamizatu duen eragilea izan da, Gotzon Barandiaran idazlia eta poeta du pixkate hola ba, aurpegi ez dagoenena, baina bueno, lantalde txoba bada haiekin jareginan elkarlanean eta egia esan bildu ginean eta behien proposamen asko gustatu zitzaigun. Ze bueno, behiek badakate orokorren euskal kultura bultzatzearen orduan marko teoriko bat osatuta eta pixkat oinarritzen dana bizi esplikatu dut uste interesgarri dela azaltzea hemen. Ulertzeko zatikan ez, hau egon bihatu gehiagun ez beste batzuk. Eta bueno, orduan behien asmoa da euskal kultura auspotzi ez dugu. Nola auspotuko dugu euskal? Nola? Auspotuko dugu? Azpotu behar dugu euskal kultur zaliak sortuz. Bai? Euskal kultura konsumitu, bultzatu, sentitu, esortu duten pertsonak eraikiz. Bale, eta horren, hori nola ingo dugu. Eta gare, ba, bueno, marko teoriko bat osatuta, eta bueno, lau pauso desberdin dituna, o lau fase, eta da, bueno, lehenengo gauza, ba, sorkuntza bultzatu behar dugu. Bai? Sorkuntza bere zentzu oroko horrian. Bigarrena, sortzaile horiei plazak eskaini behar dizkio. Sorkuntza horiek ezagutaraztera eman ditzaten. Gero, sorkuntza horiek plazaratzeaz aparte, plazaratze horiek ere komunikatu behar dira, aldan gehiena zabaldu behar dira. Orduan komunikazioa ere inziditu behar dira. Bai? Eta azken pausoa, transmisioa. Bale? Komunikatu den guzti hori ere, bai, etxean, kalean, hezkuntza formalan da ez formalian transmititzea lortu behar dugu. Orduan ja bakarrik ez gara sartzen kulturgintzan, baizik eta ja hezkuntza eragileak, ere, bueno, txertatik duzte behin lanketetan. Orduan, ba, bueno, ikuspegi horrekin lan egiten jendia da, eta uste dugu, ba, bueno, elkarregunea dinamizatzea aparte, igual ere, da, bueno, ikuspegi hori txertatzen laguntza balin behue Usurbilgo kulturgintzan, zer Usurbilen ere badakau erronka hori, ez bakarrik kulturgileon arteko elkarlana, baizik eta etorkizuneko kulturaren biziraupena eta etorkizuneko kulturgile, kulturzalen ba uspotze bide bai, ba gustet ba erronka bat gaurrengo gizartean da, bueno. Orduan ba haiekin itea erabaki dio. Zatikan beste arrazoia zatikan behaiek ja guk ere ba bat gehiago bezala parte hartu nahi dugulako eta nahi dugulako prozesuan pieza bat gehiago izan. Ez nahiz eta hau indeun eta borondate gutxi ezin deun, ba ez deun nahi. Ez genuen nahi han ere izan referente edo han ere idatu. Osea, guk horre bai nahi deu, osea, bat gehiago izan da igual. Nire figura hemen bai argitza igual, hemen Lukeen Arkarazo bezala nator, ez udaleko zinegotzi bezala. Bai egia da, gure zailak, kultura zailak babesteula eta gobernuko babesteula prozesu hau, laguntzeula bai baliabideetik bai ekonomikoki, orduan ba, bueno, hori garbi guztia, pixka, nahi zela egin. Zin motzi bezala, baina gure zailak lagunduko hula. Eta uste, txapa guztionekin, ja, dana boro bildu etela. Hoxe, importantia, aldan parte arte zabalena lortzea prozesuan, ze horrek tinkatuko ditu, elkargun horren etorkizuneko funtzionamendu, helburu, praktika eta jardun guztik.